herri gogoeta batzuk egiten ari gara. Eta horien artean, bestia beste, tokiko garapen jasangarriari buruz gogoeta egin nahi dugu zuekin, astigartarrokin, denok batera. Zer da tokiko garapen jasangarria? Gai asko sartzen dira hor. Komertzioa, enplegua, 0 kilometroko ekoizpenak, lehendabiziko sektoria, poligonuak, mugikortasun jasangarria, hondakinak, energia, arlo zabala da, baina oso garrantzitsua. Udaletik ere gauza asko egin ditzakegulako. Horregatik, herri gogoeta hontan, diagnostikoa bukatzen ari gea. Diagnostikoa bukatzeko hurrengo saioa azaroaren 8an izango da. Eta ondoren erronkak identifikatu nahi ditugu. Saio hori izango da azaroaren 22an. Eta bukatzeko abenduaren 13an, azkeneko saioa, ekintza plana zehazteko. Alegia, ze gauza zehatz egingo ditugun erabakitzeko. Gogoeta interesgarria eta zuk parte hartzea garrantzitsua. Astigarra garantz.